Naiz eta garaipen garbi eskuratu Alavesek, joko onik egin gabe jarraitzen du Txutxe Arangurenein taldeak. Hala ere azpimarratu behar da Arabarrek hainbat baja izan dutela eta hori taldeak asko igarri duela. Partidu hasieratik erasuan gogor atera dira Arabarrak. Baloia jokoan ipini bezain laizter, Santi Castillejok aukera paregabe izan du, baina bere jaurtik eta hori kanpora joan da. Nafarrak barkatu egin du jokaldi horretan, baina beranduago ez du barkatu. Berriz ere erasuan Alavez, lehenengo ordu lauren zoragarria jokatu du Txutxe Arangurenen taldeak. Jokaldi horretan, Gerardok bakar-bakarrik zegoenean, baloia zutoinondotik kanpora bidali du. Hala ere, 7. minutuan Alavesek ez du hutsik egin. Gerardok gorutzigo Santi Castillejori pasea eman eta honek area barruan Elizondori izkin egin eta gero baloia saretara bidali du modu horretan. Santiago Castillejoren 14. gola izan da. Orduzue berriz ere jokaldia. Area barnean sartuko Santi Castillejo, Elizondori izkin egin eta baloia atepera bidali du. López Vallejok ezin izan du esertxore egin jokaldi horretan. Aspaldiko partez Castillejok gol bat sartu du. Enrique Martinen mutilek ostera ez dute arriskurik eraman Xabierren ate aurrera. Minutuak aurrera joan ahala, Alavesen jokoak beruntz egin du, baina hala ere aukera batzuk izan ditu golen bat lortzeko. Jokaldi horretan, Santi Castillejo ez taldu gutxigatik. Eta Gerardoren erdieraketa hori kanpora joan da. Baina inok uste ez zuenean etorri da partiduaren gakoa. Sarrera horregatik, Txominek bigarren txartel horia ikusi du, eta horren ondorioz, epaileak aldageletara bidali du. Hori Enrique Martinen taldeak asko igarri du bere jokoan, eta bigarren zatian ez du erasoan ezertxorekin. Eta irudiotan aldageletara joan aurretik, Osasunaren berdinketa eta golegilea Serrano. Orduzue errepikaldia atzetik etorrita buruz, Serranok modu horretan baloia saretara bidali du, bat eta batekoa ezarriz markagailuan. Honen bestez, aurreneko 45 minutuak bukatu dira, eta bigarren zatiko 6. minutuan modu horretan Gorriaranek bere taldearentzat bigarren gola lortu du. Orduzue berriz ere jokaldia. Musti Mujikak kornerra atera, eta ez dakigu zerekin jo duen, baina Gorriaranek bigarrena egin du. Muzkizkoaren aurreneko gola Gasteizera etorri denetik. Eta jokaldietan gol zoragarria sartu du Musti Mujikak, Alavesen 3. Gol benetan bikaina. Jokaldiak berriz ere ikusteak merezi du. Krespiren pase zoragarria Castillejori, honek bikain utziko dio bularrez Musti Mujikari, eta Zumarragakoak ez du utxik egin López Vallejoren aurrean. 3-1 markagailuan. Eta laugarren bat ere etorri da, eta zer gola sartu duen Santi Castillejok. Musti Mujikak Alesek erdiratu, eta Castillejok horpoz laugarren agindu bere taldearentzat. Nafarraren 15. gola ligan. Orduzue berriz ere jokaldia errepikaturik. Alex, eskuinegaletik, barneratuko da, Santi Castillejo datorrela ikusiko du, baloia eman eta Castillejok horpoz baloia saretara bidali du, 4-1 ezarriz markagailuan. Partidu bikaina egin gaur aurrelari Nafarrak, eta irudiotan Alavesen 5. eta golegilea Peio Matxon. Atzelariak 46. minutuan lortu du gola. Orduzue berriz ere gola, atzetik etorrita Matxonek buruz, era paregabean, baloia saretara bidali du. Honen bestez partidua amaitu da, eta esan daiteke Txutxe Arangurenek emendakina aurrera atera duela.